Hauskor proiektuak adin berrik aurreko urtean izan zuen deialdiarekin, beste proiektu batekin lotura dauka. Guk iaz, ingenduna zen, hauskortasun egoerarekin kezkatuta geunden, orduan gure proposamena izan zen Gipuzkoako hauskortasun egoera horri argazki bat ateratzea eta esku hartzeko eredu bat definitzea. Emaitza horiek landu ondoren eta jaso ondoren, aurtengo proposamena da esku hartze lan hori egitea. Adinekoek hauskortasun egoeran egon daitezke eta guk definitu ditugu, profila behintzat da, etxean bizi diren adinekoak, kognitiboki gaitasuna dutenak, erabakitzeko gai diren adinekoak dira, baina beraien sare soziala ahula da, ez daukate sare sozial horri, eta horrexegatik zenbait zailtasun izan ditzakete. Eta horrek adinean aurrean dijoazen heinean, azkenean osasun mugak dituzte, funtzionatzeko mugak dituzte, eta horrexek azkenean arrisku bat dauka, ezta? Isolatze egoera batean adineko hori uzteko. Eta horixe da gure proiektu honekin horri aurre egin nahi diogu. Egoera horiek saihestu eta akonpainimendu lan bat egitea pertsona horiei esanguratsuak diren harremanak sortzeko eta komunitatearekin lotura hori izateko. Adin berrin estrategia gizartearen zahartzeari aurre egitea da. Adineko pertsonen errealitateak oso ezberdinak dira. Adineko aktiboak egongo dira, menpekotasun egoeran daudenak baita ere, eta ibilbide horretan hauskortasun egoera beste errealitate bada, eta iruditzen zaigu aukera ezinbestekoa eta polita dela egoera horiei aurre egiteko, menpekotasun egoera horiei aurre egiteko eta isolatzeko arrisku horiei aurre egiteko.